ez zuten esate da bere aizta nagusixe, bera baino 3 urte nagusixe hau esana, da Josefina Iza Sologaiztua, bera bai, bera neko historia, gogortxo hau edeko gerran inguruen da dena, bera bai erratean sortu, baina Bilbora junta, eta hau ere bai, magisteritza ikasi zuen, eta bazuen ere bai deustun, irakasle postua lortua, eta bera oso sartute zeuen, hori bai ikusari zeutela, gainetik, emakumien, PNV-ko emakumien taldien, eta hor asko mobitzen zen, Errepublika gara izen, da batez ere euskerazko taldiek eta euskera erakusteko oso sartute duen. Eta gerra jarri zanien, bolondrez ibili izan, egiz izan, ez dakit askorik, saiatuko naz harakatzen, zetik sortu oste doi pizkat interesa neska hau, nire amamaren aizpa, da, bera gerra gara izan talan ez tegot informaziorik, baina badakidana da gerra hostien, izan zuela hainbat epaiketa, sumarísimo, eta nahiko saiatu zirela bastante beraren kontra hilen. Azkenien zigorra ikuizabena holan entzun dutena beti etzien da, izekoi bialdu zabiela irakasle izetera Lorcan, Huelva, Murcia inguruen dauen, zelan da Lorcan doko herri txiki batera. Eta kontatzen zabela nola egin bat zituen egunero 2 ordu, 2 kilometro leku bat, oso eguzkitzu eta holan, eta zeuela ezebezkuteko eskola motea eta bueltatu bezala etxe batera eta neko tratu txarra bekola berarekin jentearen. Eta nire eta esaten dago handik bueltatu zanien jasala izen berdinen. Beti izan zuela gaitzen bat edo lan. Gero hemen lortu zaben Gorbei aldien hor herri txiki baten eta gero Amurrion bebai lan ikie, jubilazioa lortu arte irakasle moduen, baina nahiz zehazki ez jakin daturik, harri neko txartu pasau zabelakoen hau gerran inguruen. Nik ezagutzen daren, nolan pizkat gainetik, draban, iramamaren ez da nagusizen Bilbon bizizala, ez nuekon berekin harreman zuzenik, baina gogoratzen az txikitan ikusten da, eta zala oso inestabli eta holan. Eta ez nekizen zergatik, ez da, pertsona nagusi bat, eta ez nekinen, baina gero hartzen zara harakatzen ez da duzu, ostara, Andra honek zelako bizitza latza pasadamen beti. Eta zergatik, eta nundi datorren arrazoi hori pizkat emozten niri zer pentsarazi. Zetik ez da inoiz onartu lako pertsonei horre gondiez, eta hau adibidez, orkun zen, zebe zaratarik inbarik. Eta gero azten bazara harakatzen ikustezu zelako paso zain, eta zelako ikin zabi esan bai.